txiki batera iritsi zen, udako gau lasai batean. Crispin Kirkin zuen izena eta oso apaizu joan. Aski dotorea eta kapelu politika. Bere maizulanarrekin pozik lotara joan zen eta Crispin Kirkin ere bai. Batean, amante urdina sartu zen gera. Crispin Kirkin txundituta, esnatu eta ez zuen sinetxik begi aurrean zeukana. Kaixo txotxongillo, zuri bizia ematera nato. Amante urdinak jebetaren nahia betetzeko makinitxo magikoarekin ukitu eta bizia eman zion txotxongilloari. Gero, Kirkiren gana miratu eta gitu zion. Txotxongilloaren kontzientzia izatearekin beretako aurra izatea lortuko du. Hemendik aurrera aholkuak eman eta bide honetik eramatea Pinotxori Kirkinen lana izango da. Ondoren desagertu egin zen. Hurrengo gunean, jepetaz natu zen. Eta Pinotxo bizirik ikustean... Metxetan nago oraindik? Pinotxo, bizirik zaude! Pinotxo! Egun elkarrekin pasatu zuten post-pozik. Pinotxo, que es el
Biharamunean, Pepetak Pinotxori liburu bat eman eta eskolara bidali zuen. Ez ahaztu. Segi zuzen. Eta eskolako partuko duzu. Ondo, Pinotxo? Ama! Oso ondo portatu, Ai, ama! Beno. Ale, agure, Agur. Pinotxo, haran zabiatu zen, bizitza zein ederra den pentsatuz. Bidean, bi alproja lotxagabe zeuden. Egurrezko, hau bat. Bakarrik ibiltzen dena. Negozio polita izan leitegela pentsatu zuten. Pinotxo bekana joan eta esan zioten hobezela zirkoan jolastu eskolan aspertzea baino. Guazen, zirkora! Guazen, guazen! Ez, Pinotxo. Ez, hobetu izango da eskolara joan. Bai, ez, eskolara. Eskolara. Crispin Kirki saiatu zen, Pinotxo konbentzitzen, baina alferrik izan zen. Pinotxo, biran profekin joan zen, eta lotxagabe alakoek saldu egin zuten zirko batean, Estromboli jaunaren zirkuan. Yupi! Yuhu! Yupi!
Zer triste nagoen. Ama. Ama. Olgeratu zen gizakoa negarrez. Bapatean, Amandre urdina gaitu zen. Pinotxo, zertan ari zara kaiolan sartuta? Ez dakit. Ez da izan nire errola. Pinotxo, esandako amaitu ondoren, bere zururra handitzen hasi zen. Pinotxo, gezurrekin zure zurra handituko da. Amandre urdinak beste aukera bat ematea erabaki zuen, kaiola ireki zuen Pinotxo irten dadin. Pinotxo, txintxo portatu. Eta zuk badakizu zer egin behar duzun. Bai, saiatzen naiz, baina ez dut kasurik egiten. Sudur luzearekin bizi beharko zuela esan zion. Pinotxo lotxa eginda negarrari eman zion, eta hitz eman ez zuela sekula gezurrik esan. Eskolara. Crispin Kirkir eta Pinotxo eskolara abiatu ziren berriro. Pinotxo gogoratu zuen itsasontzi bat zegoela portuan, eta hori uharte batera zihoala. Uharte horretan umeak bakarrik jolasten ziren, eta ordu osoan zehar eskolari gabe pasatzen zuten. Krisminkirki. Eskolara. Begiratu, hortzerbetan dago itxasontzia. Goaz jolastera. Ez, Pinotxo, gogoratu Amandre urdina esandakoa. Ez izan aspergarria. Pinotxo, beti izango da eskolara joan. Bai, Zudizki. bai. Pinotxo! Pinotxo! Gaizalo! Jolastera kuartera! Ondo pasatuko dugu! Ez. Bana, zuekin. Pinotxo! Baina Pinotxo! Uharterantz abiatu ziren itsasontziz. Jolasteko eta ondo pasatzeko gogoekin, Pinotxo zoriontsu sentitzen zen. Egun batzuk ondoren, hau guztiei hasi zitzaizkien asto berakerak hasten. Gero, gorputz osoan hilera. Eskuak eta oinak apatz bihurtu zitzaizkien. Astakume bihurtu ziren denak ikasi nahi ez izateagatik. Ai, ama. Zer da hau?
Amarren belarriak atera zaizki. Zer egingo dudan? Negar zegoen. Zerrik jakin gabe, altxatu zuen burua eta itsasoaren barruan ikusi zuen itsasontzira. Hobeto begiratu ondoren, bere ama zena konturatu zen. Ama! ¡Pinocho! ¡Pinocho! Ama! Ama! Mira, gutxera torri zara! Zer zorte daukazu? Zure bila etorri da. Jepetan, Pinotxo gati oso eskatuta zegoelago irten zen bere bidea. Bale handi bat agertu zen, aho handi batekin irekitan. Pinotxo laster asmatu zuen balearen asmoa. Kontuz ama! Bale, ba! Zura txetik dago! Pinotxoren begi aurrean, baleak irentzi zuen bere amari. Ez! Salto handi batekin, itsasora bere burua bota egin zuen. Bere amari salbatzeko, indar guztiekin egin zuen. Eta berari ere bai, irentzi zion. Momentu batean, Pinotxo balearen barruan ikusi zen, iluntasun horretan argi txiki bat ikusi zuen, Jepeta zen. Azkenean, elkarrekin zeuden, baina orain, nolako aterako diren hortik galdetzen dira. Idea bat dauka! Esan semea, esan. Kirikiria! Egiten badiogu, baleak doministiku egingo du! Ados egin ziren eta kirikiriak egin hasi zituzten. Denbora gutxitan, baleak doministiku egin zuen eta Pinotxo Jepetarekin itsasontziz atera ziren kohete bat bezala. Atxiz! Bere partez, baleak azkari ez egin zuen. Bertiratia pasatu du. Beno, amaitu da, orain etxera goaz. Bai, ama. Itsasontzi horretan joan ziren herriko porturaino eta ez ahaztu gure Crispin Kirkin, bera uhartetik herrira eman joan zen. Ze postasuna herrian egotea azkenean, besarkada elkarrekin eman zuten. Bapatean, amandri urdina bertu zen. Kaixo irukote. Kaixo ama urdina. Pinotxo, eskolara joan zara? Ez naiz joan. Txintxo, ez naizelako kontatu. Lasai, semea, lasai. Pinotxo ez daki, baina amandri urdina dena ikusten du. Eta gauza batzuk ez zaio gustatu, baina azkena ikusi duena bai. Beno, Pinotxo. Azkenean egia esan didazu. Zure ama salbatzeko
balandre urdina ukitu zuen Pinotxori eta benetako mutilan bihurtu zion. Ama, benetakoa naiz. Zoriontsu nago. Maite zaitu, Pinotxo! Maite zaitut, ama. Zo izateagatik, saria merezi duzu. Egia, honeko bidea da. Hortik aurrera, Pinotxo eta Pepeta zoriontsu bizi ziren eta Pinotxo egia esatea erabaki zuen. Gainera, eskola oso interesgarria zela aurkitu zuen. Umeak, egia esatea bide honetik eramango zaizuen eta eskolara joatea mundua zabalduko zaizuen. Eskerrik asko. Utzi begira zure mesedez Pinotxo aurkezten, egina zein hori